Markel, hementxik gaude sukaldean, Bai. eta zein izango dira zure gaurko bi platerak? Bueno, masaiatxo batzuk prestatuko ditugu, da txalada peltxo bat, otarrainzken ja onduen txalada peltxo bat. Bi gauza, oso ondo. Bai. Eta lehen bizi entzaladekin hasiko zea. Bai, lehenengo entxalada, Vale. oso plater erraza da egiteko, Oso plater erreza da, Bai. ea nola moldatzen zean. eta gozoa. Hori da. Momentu batean osagaiak izango dizkizuet. Hemen ditugu letxo desberdinak, gari zainzuriak, ontxoak, baratxuria eta otarranxkak. Arraiaren fumeta, ontxoen ospin olioa. Izan ditugu osagai guztiak eta lanian hasiko, bera? Bale, lehenik eta bain hasiko gara igual ondioa konfitatzen. Konfitatzen, hori da, zua prest. Hori mesedez igo, bai. Harriko dugu hor lio igual, eta poiak enduko dugu be. Bai. Oan ondioa konfitatuko ditugu, da ondioa Ondioetan? konfitateko olio nahikotxoa behar da. Nahiko, ez ditugu ontxo asko. Bueno, Oso, nahiko, bai. ia olio guztia gazte dugu. Bai. Da, bueno, sartuko ditugu, sorik, lioan. Otzian, pixkat epeldu zaiongo geha? Hola, Bueno, Bueno, gio bai, lasai. hola nobe soltako daue bere xukuak ondioak bai. Igual Hori da. erditikan, hobe. Zatitu erditikan. Bai. Bai. Hori da. Nabia, sartuko ditugu bai. Ondo garbitu eskuak. Vale. Hau jarri dugu martxan. Da- Bigarrengo pausua zein izango da? Bueno, hasiko gara zuritzen bai otarrinskak. Otarrinskak? Bai. Buruak enduko diogu. Kasu honetan badakizu buruak eta azalak ez ditugu erabiliko? Ez. Ez. Baina, bueno, beti gorde dezakegu. Hori da, hori da. Arrain sopa bat egiteko edo. Egiteko, eta... Saltza. Itxiko diogu buztana, Bai. lan geho forma bitin bat mantentzeko. Zu Bilboko eskolan zabiltza eta izatez bilbotarra, ezta? Bai, bueno, getxotarra bai. Getxotarra. Bueno, jaio, muskiz. Muskizan Morrezko, jaioa. jaio neba. Beira. Leku bolitan getxo bizitzeko, ezta? Bai, Han molla zarrean dituzuen jatetxe bolitak, eta, bai, ze bai. giro... giro polita hortxe bai. Bai. Hemen goikaldean egingo diogu mosketatxo bat. Zabaldu duzu pixka bat. Bai. Hortxe. Hemen otarrainzken goikaldean. Eta galdetu behar dizut, nola ez, hain gaztia izan da, nondikan sortu zaizun, zaletasuna, sukaldean. Bueno, ni beti asko gusta bazkaltzea, ez, da, ondo jatea. Ondo jatea, claro. Hori oso garrantzizkoa da, Gauza da egitea, baina norbei gustatzen marin bazai ondo jatea, gero egiteko orduan... Gustorago bai, egiten duzu lana. Bai, patera Edo, polito, bai, norbei gustatu bertzaio, baita ere platera. uremen. Bai, garbitu eskuak, bai. Bueno, da, emongo diogu onisua, bai. Zua, martxen ibiniko dugu. Dio pitin bat, Bai, salteatu egingo dituzu. bai. Horren pixkat gure ikusleai esateko, bueno, hemen ditugu letxuak, hori bai. gero... Hor mikromezklu nantxekoa da. Hori da, bai. Gagoan jarriko dugu hemen, ja, Salteatu egingo Bai. pixkat epeltzian, bai. baratxuria, pixkat Bai. gorritu, Da, gero ondoak, eta ontarrezkek salteatu. Da, ondoak konfitatuta dagoenen. Hori da, bai. Ba, Konfitatzen dauden bitartean nahi izanezko zure eskola aurkeztu, maila badakituan goi mailako bai, zikloan bueno, sartu zehala, ezta? bai, eskola, bueno, hainbat Kurso kurtso deko, desberdin bai, daude. ezberdinak, Bai. gozogintza, sukaldaritza, da, bueno, nik egin neban erdizikloa, Bai, da hori eban, eta beste erdia bai. egiten, ezta? bueno, goi mailakoa da. Goi mailakoa da. Lehenengo kurtsoan, bai. Hau, pelean, dugu Bai, zuen. bai. Suabe nahi Bai. zu eztan, ezta? Hori da, oso ondo. Hori da. Listo. Hemen
gure ikusleak ez dute ezagutuko Leioako eskola, baina bueno, ni izan ikusleak baliteke ez ezagutzea, baina Leioako unibertsitate guztiko ikasleak oso ezaguna da. Zergatik bertan bazkaltzen dutelako. Bai, hanbe bai eskolako jatetxea bai, hango besten ikaslentzako bai. Ikaslentzako, baita maisuentzako, guztientzako dago prest, ezta? Mota desberdinean dago jatia, ez? Bai, menua bezala. Hori, menua, gero bufeta bai dago. Bufetare badago. Txekoa, da gero, bueno, hor txekolore pintin bat hartzea, bai. Hartu goitu ontarrizkak. Igual olio pixkat igual, pixka ere bai, goitikan dugu. Pixka gehiago jarri zu bestela, eko baratzeiak, hori, gehiagi gorritu gabe, dela zapore emango dio, ez da? Da, zapore txarra. Hori da, gero gogoratu, pixka suabeo? Bai. Bale. Da izan ezkeo, pixka lagundu zu buelta ematen. Bai, pitin bat bakarrik egitea. Pitin bat. Zu momentu honetan, nontza ditza, bufetak ematen, ala... Bueno, lehenengo mailan menua. Menuak ematen dituzuen. Bueno, goizikloan bakarrik lehenengo bi trimestreak. Eta aldatzen juten zehazte, ez da? Bi trimestreak erabatea, gero bestea. Bai, gero partida ezberdinak daude. Bai, hori da. Rotatiban esaten da bezala, ez? Hori da. Igual larreri berotu zaigu. Bai. Bueno, baina guan suabe jarriko dut, eta listo. Bai, egile ez da konfitatzeko beto dalako zu estia, pitin bat suabe. Bai, hori da. Zu motelean. Bale, baina guan bere berotasunean pixkat itzaldu dut, eta listo. Bueno, amentxe baditugu ja... Konfitatuta. Onjoa, konfitatuta, bai. Aterako ditugu ja. Aterako ditugu. Honek forma polita ekona. Bai, politenak aukeratu. Bai. Ensalada... Dotorea geratzeko, ez? Dotorea, goxua eta kompleto. Bai. Bai, hori da. Besteat, jarri egu papera olioa esko dekolako. Zu pentsatu gaurko honetan, zure gelako lagunak ere telebista ikusten egongo dira, Espero dut. Hori. Animatzea. Animatzea. Bueno, nik uste. Bueno, eskarrak, beha animatuan ez, pentsadanak animatzen diandikan etortzea, Hauekaz, nahiko. Bale, oso ondo. Baina Markelek esperientzia unaizu neuki telebistan aurrean, eta bere kurrikuluneko, bira ze gauza darra, ez da? Bai. Hori da. Eta gaina, betianik guztoka izan dute telebistako saioak da hori. Saioak. Bueno, da honi, zatituko ditugu. Bai, zatitu. Lamina txotpolita, eratzen zaigun. Bueno, txapela igual, Eta etxean ere zukaldatzen duzu? Bai? Bai, amari gustatzen diago egitea, gauzak, baina, bueno, gitxi, Gitxi. Bai. Da honek, sartuko ditugu otarreinsken, bai. Bale, indar pixka gehiago ipiniko dio? Bai, jarriko diogu, indar. Ondo. Sartuko ditugu, na? Bota beldurri gabe. Da, hoan, hemen, Gatzakin gogoratzen zea? Bai, pitin bat, baina, bueno, onjoaia, bai, hobe bukaeran, fumetakin buztia ondoren. Bale, nahi zu mesela. Pitin bat orain onjoa hartzea barautziaren zaporea. Bai. Da, bueno, guztiko dugu fumet pitin batekin. Hori da, arraiura pixkatekin. Eskolatik kanpo egiten dituzu praktika nun baiten daurela? Gero tokatzen danian, ez da? Tokatzen danian, bai. Tokatzen danian, juten zea, jatexen batea, eta horrela. Ondo. Ja, zutik aterako dugu. Ba, bueno, ja, monta dezakegu pelaterra, ja, ba. Hori da, hementxen montatuko dugu. Bai, hobete hor. Bai. Hemen daukazu prest baitare, bai, tramakulo hau. Hori da, hementxen ipiniko dut? Bai, lutxo bertan. Bai. Olen da bizi letxua? Ez, hor barruan sartuko duzu. Bai, sartu, irekitzeko... Hori da. Zabalera. Bale. Tuko dugu politena. Gero gogoratu, letxorio, ospinolioa pixkat emango dizu, hemen bertan barruan, ez da? Bai, hemen barruen. Bale.
pitin bat. Hori da. Ni bazpanik gogoratzen dizut, zerbait Bai, ezaztitzeko, Ez pentsa urduri dago nikan, Bera kamera horrean dago lasai, Gustoko... Bueno, pitin bat, baina, bueno. Pitin bat hori da. Bai. Bai, ni telebista... Gustoko du, bai. Gustoka. Kolore ezberdinak ikiteko, da hor... Hori da. Gaurko honetan, hasiera horrenengo lehendabiziko aldiz, kameraren aurrean diduzun kontaktu, ezta? Behar bada igual apuntatzen dagoan konkurso famoso hau eta, ezta? Behar bada, hori da. Jarriko eguan... Kenduko dugu ya arua. Holaxen. Da jarriko ditugu. Inguruan, oietxek. Bai. Vale. Txikiak. Infina horrela, ensalada, hori da. Da jarriko ditugu. Otarranxkak inguruan. Pare bat. Pare bat. Kaldean. Bi bakarrikan? Bai, bueno. Bai? Harri esakegu gehiago. Jarri ezazu beste bat gehiago. Bai. Hori da. Behin egin ezkeo, ikusteko modu, bai, ezta? Hori da. Hobe jateko. Hombre, zuke bien partez hiru tokatu ezkero hobeto, ezta? Bai. Platera reala izan deila. Hori da. Da baina zeinzuriak. Txatituko diogu bakarrik punta, goikaldeko punta. Hori da, bai. Eta hemen, zaletxuai ospinolioa ipini diozu? Bai, pitin bat, da oran amaieran. Amaieran beste pitin bat. Ondo. Nei zua emongo diogu. Bai, badator, segituen berotuko da. Eta gari zeinzuriak ipini. Bai. Hiru osagai ez osatuta, otarranxkak, ontxoak eta gari zeinzuriak, ezta? Zure gustoko ensalada. Bai. Nietzat otarrinxkan onduen kombinaketa. Nazketa asko gustatzen zaizu. Da entxaladetan, pastetan, arrozetan bai. Larregi ondo geratzen da nietzat. Bai, aste honetan esango dizuet, behin baino gehiotan, nola, Leioako ostalaritza eskolakin gaudela, bertako ikasleak pasako dira, eta, interneta erabiltzen duzuen guztioi gogoratu, eskolako webgunean sartzeko aukera badala, bertan dituzte errezeta pilo bat. Bai. Pilo bat, eta nola ez, euskera eta euskera oso garbien esplikatuta. Guri eskolatik kanpon gauden profesionalari baitare oso ondo datorkigu hor ikustia, bai errezetak, egiteko modu desberdinak. Eta egile izan da, pena merezi du sartzea, aukera zabala dago, danetikan, eta ondo esplikatuta, ez da? Bai, handikan bebai, gure klasetako fitxak eta guztiak. Hortikan behar ateratzen ditugu. Bale. Gazteiztanezko bertan junezko ikaste, ondo. Ez banin bada aukera hori, horko webgunean. Web horrian, ondo. Oso ondo. Bai. Da gero zailtasun ezberdinko errezetak bai. Hori da. Bai. Oso interesantia, Ondo indadalako. Bai. Dugu. Kontuz, lasai. Ikusten, lehen esan duzu, bi ipiniko ditut, ez, bazpain ipini hiru, eta, bat apurtu zaigu, bikin ondo. Beti eukibar dugu, doan jarriko dugu gatz pitin bat gainetikan. Hori da, oso fina gelditu da ensalada. Da, gure... Bai, zuk ekarri dezun. Hori da. Hemen naztuta daukazue oliba olioa. Hori da. Modenazko... Bai, ez... Jerezeko ospina. Eta gero ontxuak konfitatzean. Hori olioa aparta hau. Bai. Pitin bat, horren olioa pitin bat behar erabili. Da horrek fonduan... Utzitzen du ze hori, ezta? Birrindu gabe? Ez birrindu. Murriztu. Zuan, da gero hortxe gainean epeltzen danean egitea hor olio ospina. Nola egiten dan, ontxuen ospina olioa. Listo, gaurko lehendabiziko platera hausen, ezta? Listo, bukatuta. Bukaeran ez diozu azkenengo olioa botatzen dola, bota diozu, ikutu bat eman diozu, hori da. Txe gainetikan. Hori da.
bestela irakasleak esango dio. Astu nintzazu, ez zari astu gaurko honetan. Hori da. Gaurko lehendabiziko platera hau izango da, ontxoen, otaranxka eta gari zainzurien ensalada. Eta orain berehala gatoz, gure xefaren azken ikutuak esan, eta bigarrengo platerakin zuek gure zaion beti bezala. Gure xefaren azken ukituak, ontxoak konfitatu, otaranxkak zuritu eta salteatu, koloretako letxu desberdinak ospin olioaz gozatu, gari zainzuriak salteatu, ontxoak eta otaranxkak bat egin eta fumetarekin busti eta guztia salteatu. Markel, dastatzera noa. Baina. Ea, nolako ensalada egin desun. Otaranxka zati bat, ontxoa konfitatuta baita ere, txikizka batekin, dena barrura. Ondo, testura aldetik handare ondo, langostinuak salteatuta, lehendabiziko platerai, esango diot ondo dagoela, eta ea nola egiten duen gaurko bigarrengo platera. Berala gatoz.